Nik lehendakariari eskatzen diot hasteko euskeraz tajuz hitz egin dezala. Eta jarraitzeko, euskal kultura orokorrean eta nire kasuan bereziki bertsolaritza aintzat hartu dezala, gizarteari egiten dion ekarpena kontuan izanik eta norbanakoari egiten diona ere, hizkuntzaren ikuspegitik, batetik hizkuntzaren erabilera, komunikazio gaitasuna, aisialdian, divertimentu gisara, ondo pasatzeko eran, denera, ikuspegi soziologiko, antropologikotik ere bai, nortasuna, izaera, hori dana har dezala aintzat, errespeta dezala, eta alorroietan lanean ari diren eta garen eragileokin parekidetasunez harremanak izan eta lan egiteko gaitasuna azal dezala, ez? Eta gero, dirua masiboki inbertitu dezala, ez da gastu bat, inbertsio bada, herri baten etorkizunean, izaeran, eta ametsean, eta izan nahi duenean eragin zuzena daukala.